antolatu duguna izen da tailer bat, robotika hezigarrian tailer bat. Eta, zenbait puntu interesgarrekin. Lehenengo puntua da, gaztiak hurbiltzea teknologiara. Ez bakarrik erabiltzaile moduan, baizik eta teknologia garatzen be bai, garapen puntu horrekin. Robotekin ibili gara ordenagailuan egon gara jartzen gauza desberdinak. Gongari itxen ariketak, aurrera, atzera eta gero pausuak gero itxeko lokotxen jolasa. Eta orduan gero esplikaduzku más o menos eta ontsa gabetzitxengo lokotxen jolasa. Gustau jat, inbiginula karratu bat robotakin joatia, holan gero jirau eta itxia karratu bat. Tailer guztia antolatu dugu barne pertsonekin. Eurak diseinatu dabe tailerra, eurak emun dabe tailerra, eta eduki dugu Arizmendi ikastolan laguntza materialien eta robotak itxi dozkuelako. Jardunaldi hauek interesgarrik iruditzen zaigu, umeekin da, umeek gustua pasatzen du zerbait, robotika zerbait konkretu edalako, eta gustagarrie, eta esan bezala, etorkizuna ebei da guk asmoa badaukeu jarraitzeko, ezta? Zorionak moten dabiz langileek, antolatzaileei indako lanagaitxik, umiak primeran paseo daude, gustau jakin jabiena, eta gurasuak umiak posi baldin badaz, gehiago, ezta?